eta handia izango naizenean, zer? Noizbait pentsatu duzue nola lortzen dugun janaria, arropa, etxeak, mahaiak eta aulkiak, edota egunero erabiltzen ditugun zenbait materialak? Jakin nahi duzue? Goazen hastera! Gaur lanbide mota batzuk ematen dizkiguten materialak eta nola lortzen diren horiek ikasiko dugu. Prest zaudete? Adibidez, esnea. Badakizue nola lortzen den esnea? Esnea baserrietan lortzen da, baina nork ematen digu esnea? Behiak bai, pertsona batek ordeinatzen ditu eta esnea ematen digute. Lanbide horri abeltzaintza deitzen diogu. Eta horretan lan egiten duen pertsona abeltzaina da. Abeltzainak abereak zaintzen dituena eta beraiengandik lehengaiak lortzen dituena da. Behietatik lortutako esnea fabrika batera eramaten da eta bertan prestatzen da. Azkenik, dendara eramateko eta hor saltzeko. Lehenengo, sektorea. Talde honetan, lehengaiak lortzeko beharrezkoak diren lanbideak aurkitzen ditugu. Badakizue zeintzuk diren? Nekazaritza, abeltzaintza, egurgintza, arrantza eta meatzaritza. Adi egon, lanbide hauetan aritzen diren pertsonei esker, lehengaiak lortzen ditugu. Beraz, lanbide oso garrantzitsuak dira.